Lehenengo transmisioa hor egiten da, 11 urtetan, 10 urtetan. Bertsoaren bitartez beste hainbat gauza lantzen dira bertsoa baino lehenago. Aurrak jendea aurrean aritzen dira. Planteatzen diegu gai bat, beraien interesatatik abiatuta beti. Bertsoen bidez lantzen ditugu emozioak, lantzen ditugu edukiak, lantzen ditugu ez gauza. Gustoko dituzten gauzak azaltzea, zer gustatzen zaien, zer zaien gustatzen. Eta horrek beraiengan ziurtasun bat sortzen du. Horrek ahalbidetzen digu eskola orduz kanpo bertso eskolak sortzeko eta gaztetxo hauek ahozkotasuna lantzen segitu dezaten. Ze bertsoa konturatu dira ezin dela gazteleraz egin eta gero euskarara itzuli. Nolabait ere etorkizun batean, euskal kulturarekin atxikimendu handiagoa izan dezaten, erabileran, eragiten da ere proiektu honen bitartez. Ikasleek euskaraz pentsatu eta sortu egiten dutela, eta ez gazteleraz sortu eta euskarara itzuli gero. Hortan behintzat lagundu egiten dugu, eta guretzako bada hasteko abiapuntu ezin hobea.